Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebistako estudioan gaude eta lehenbiziko atalean Mikel Nazabal albaiterua izanen dugu gurekin. Bera Intiako abeltzantza arduraduna dugu eta Intiaren inguruan solastuko gara berarekin, ondotik Miren Meokirekin, Baztango udaleko hondakin teknikariarekin, pixka bat nola dijoan organikoaren plana azalduko digu ere, beste zenbait gauzen artean, eta azkenik saioari amaiera emateko Andoni Irigoyen Zamaiekin egonen gara. Bera badakizue Aragizko behien sektorean lan egiten dula eta pixka bat zirkuitu labur osoa egiten du, hazienda gizentzetik, pixka bat zatiketa eta komertzializazio guztia. Berak kontatuko digu pixka bat nola dagoen sektorea. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurkoan platoan egingo dugu gure Ur eta Lur saioa, eta lehenbiziko atal honetan Mikel Nazabal albaiterua dut nirekin. Berak Intian lan egiten du eta Intiako abeltzantza arduraduna dugu. Eta Mikel, balaxe da ez, azkenean badakigu abeltzantza sektorean baserritarrak profesionala direla, baina beti ere teknikoen laguntza garrantzitsua eta beharrezkoa izaten da, eta pixka bat gaurkoan elkarrizketa honekin jendeari helaraziko diogu pixka bat Intiaren inguruko datu eta ezagupen gehiago. Hasteko behar bada, Mikel, Intia berez jende askok aditua du, baina zer da Intia? Intia, bere izenak, azkenean iniziala die eta erderaz esan da Instituto Navarro de Tecnologías e Infraestructuras Agroalimentaria, izen potolo bat da, ezta? Azkenean, da enpresa publiko bat, Zepenen barruan dagona, baino guk gaude, Zepen da Nafar Gobernuko Corporación de Empresas Públicas, baino guk berez gaude garapen kontseilarian menpe, garapen eta lurraren menpe gaudenok, ezta? Orduan, Intia sortu zen 2008 urtean, eta da lau enpresa ginenak hor sartu ginen, hala erabaki zuten momentu hartako gobernuak, eta denak lurrari lotuak. ITG Agrikola, lurrakin, ITG Ganadero, denok ezagutzen dugunak, gero Riegos de Navarra, ureztatzeko lanak egiten dituztenak, eta gero Instituto de Agroalimentaria. Hor daude kontrol y zertifikazion jaten dugunak, agroalimentariako. Orduan, 2011 urtean elkartu ginen, lau enpresa, eta horien enpresa potolo bat. Eta gaude garapen eta nola da desarrollo ruraleko menpe. Naiz eta gure enpresa handia izan enpresa publika, Zepenen barruan gaude. Hori da, orduan, enpresa potente bat. Eta barkatu, baina, orain itzin behar duguna ganaderia aldetik, o abeltzaina aldetik, naiz eta 2011 urtean sortu, guk eramaten ditugu, ITG Agrikola eta ITG Ganadero, horiek ematen ditugu 35 urte inguru hortan, sortu ziela. Ez egit ITG sortu zelikan, edo ITG-tila Intiara pasatu zinetelikan, ez egit zein da Intiaren helburua, zuek zertarako sortu zineten? Guk, esan dugun bezala, enpresa publiko bagara, Nafar Gobernuko enpresa publiko gara, eta lan egiten dugu Nafar Gobernuak ematen digun lanak, ureztatzeko lanetan, Nafar ureztatzeko lanak egiten dire, eta guk gure arloan gaudenak nekazari aldetik eta abeltzaina aldetik, azkenean gure helburua da nekazariak eta abeltzainak
lan egin haiekin, errentabilitate bat eukitzeko bere ukulutan o bere esplotaziotan. Errentabilidadetik da gauz bat, eta gero bere bizi kalitatea bestetik. Orduan, lan egiten dugu esplotazioak errentabilitatea eukitzeko, kalidadezko produktu bat egin eta kalidadezko bizi bat eukitzeko. Azkenean, orokorrean hori izan daiteke, gure helburua. Azkenean, lan egiten dugu abeltzainekin, eta nahi duguna da guk arlo guztiak ikutzen ditugu olako ikulu batean, kasu honetan, eta nahi duguna da errentabilidade atera. Ikusi nundik atera dezaketen errentabilitate hori. Eta beti mantentzen bere bizikalitateak eta produktu onak egiteko modua eduki, eta inguru giroa errespetatu, azkenean hori die gure helburuak. Eta hori lortzeko, zuen langilegoan, zuen lankideen artean, izango dira suposatzen dut teknikoak, ez dakit, ze perfileko jendea da? Normalean gaudenak, abeltzain munduan gauden denok, dire hogare denok, albaiteroak eta ingeniero agronomak, perito agrikolak. Eta lan egiten dugu, modu batea esateko, badie espezie abeltzainan, espezie ezberdinak. Ardia direla, behia direla, behorra direla, txerria direla, untxia direla. Eta guk orduan lan egiten dugu, arlo bakutxan, adibidez arditan, zonaldeka, Nafarroan badie bi arraza, latxa eta arraza, haragizkoak eta esnekoak, eta orduan badie teknikari batzuk, kasu honetan denak albaitero batzuk lan egiten dutena latxakin eta beste batzuk errazakin. Orduan, zonaldeka, bereizten ditugu zonaldeka. Bi albaitero ardi latxakin eta beste bostak beste ardiekin. Orduan, zonaldeka egiten dute lana, eta hori izango zen arditan. Behietan gauza bera, kasu honetan behietan langile gehienak perito agronomoa dire, albaitero gutxi, eta berdina egiten dute lana zonaldeka. Batzuk herriberan, beste batzuk mendi inguruan, eta beste batzuk Pirinio inguruan. Segun zenbat abeltzain dauden, horren arabera gaude tekniko batzuk lan egiten duguna zonaldeetan. Lehen arditan, ardi kopurua jetxi da, eta baginen langile gehiago. Orduan, ardi jetxi die eta teknikariak jetxi die. Eta hola gutxiz gora beraz, gero bereizten ditugu, batzuk lan egiten dute esne arditan, haragi arditan, gero behietan gauza bera bereizten ditugu esne behietan lan egiten dutenak, eta haragi behietan lan egiten dutenak. Eta zonaldeka, hori berdin, zonaldeka. Txerritan gauza bera, txerritan gertatzen dena da, eredu asko aldatu dela urte horietan. Eta ardera esaten da bezala gehienak integratua die. Esplotazio handiak lauen esku daude, enpresa normalean kanpotarra die, Aragoikoako katalanak, eta Nafarroan dauden bi oiru haundi naparra die, baina beste gaineko guztiak badie esplotazio familiarrak dienak. Eta hortan egin dugu lana, eredu asko aldatu da, bakotxa bere enpresa handi horietan badute bere teknikariak eta egu lan egiten dugu enpresa txiki horietan, txerritan. Gero behorretan egiten dugu lana denekin, behorrak azkenean lurraren lotura dute, guk azkenean lurra lotuta dauden abeltzainekin lan egiten dugu, eta bai behorretan abeltzainak lurrakin lotua daude, horiekin lan egiten dugu. Eta, zorionez, abeltzain horiek lurrakin lotua daude eta herriakin lotuta daude. Ez da pixka bat, herriak eta mantentzeko, gainera Nafar gobernuak, bere programa zen, abeltzaina eta nekazaritza lotu jendeak herritan bizitzeko. Eta orduan jende horiekin lan egiten dugu, eta, behorrekin eta lan egiten dugu horiekin. Badie elkarteak behorretan, bi elkarte badie, Burgete eta Jaka, eta guk horre bai liburuak ematen ditugu. Ja, behin hasita ematen ditugu, arriskuan dauden arrazak
Intiatik bai guk ematen ditugu horien liburua, ez da? Mantentzeko eta pixka bat promozionatzeko arrazoiak. Eta orduan sartzen die burgete, bi horretan, burgete eta jaka, behietan betizu, arditan sasi ardi, eta gero txerritan orain lantzen nahi gara euskal txerri. Bai. Eta, ez da, pixkat orokorrean hola izan daiteke, igual zerbait utzi dut, baina, gauz gehiago badie egiteko. Patuko ditugu, orduan, ezin da espezie desberdinentzako, teknikari talbaiteru desberdinak, ezakit guztira Intiako abeltzantza atalean, zenbatxo langile zaudete lan guzti hori da egiteko? Orain uste gutxi ez gora bera 40 gaudela. Die pixkat espeziekin lotua daudena, santu bezala arditan 7, gero behietan beste 6, gero laguntza o apoio egiten dien gauz batzuk, adibidez, elikadura, esne kalitatea, ekografiak egiten dienak, orduan badago beti jende, naiz eta egin lana, espezie batekin eta zonalde batekin, badugu laguntza gure taldean, laguntza jendea espezializatua dagoena guri eskua botatzeko, gero txerritan bai gauza bera, eta gero du bai, aztu zaite esatea, txerritan egiten dugun lana bai da, Nafarroan naiz eta lan egin guk bakarrik enpresa familiarrakin, Nafar gobernuko lan bada saneamentua egin, ezta? Odolatera ikusteko esplotazio nola dauden. Hori bai guk egiten dugu, eta gara beste lau albaikero. Orduan denean orokorrean, ez zait 35, 40 inguruan. Orain ez dut behiratu, baina bate jubilatzen dela, beste sartzen dela eta azkenean, gutxi ez gara bera 35 eta 40 inguru hortan gaur bai. Zuen egoitza zentrala, esaten du Iruñan zaudetela, ez? Baina baituzue gune desberdinak, ez? Guk ofizina erdian dagona, Atarrabian dago, hori da lehengo eskola agraria zaharra, eraikuntza oso polita. Hori da pixkat zentro ez da. Eta gero ofizina Nafarre inguruan pila bat daude, ez da hemen Donezteben daude. Lizondon, baditugu Irurzunen, Lizarran, Peraltan, Tafallan, Tuteran, eta gero baditugu beste zentro batzuk, esperimentazioko zentroak daudena Orreagan, Erremendian, Oskotzen, hemen Joan Senean, Kadreitan, eta Sartagudan. Uste bakarrik matu balutzi dut, baina hori ja ez bakarrik abeltzaintzan, baizik eta orokorrean, eta herriberan daudenak, hori bai direla, ja denak nekazariakin lotuak. Baina, abeltzainakin lotua daudenak, Orreaga eta Erremendia, eta Oskoz, bai. Zuen helburu orduan, abeltzainei beraien eguneroko lan hori errentagarria izaten laguntzeko, produktu honak ekoizteko eta bizikalitatea ere izateko, abeltzain da familia hauek. Zuek kontaktu zuzena duzue abeltzainekin, sektorearekin, ez dakit nolakoa iruditzen zaizu Mikele dagoela sektorearen egoera, abeltzaintzaren sektorea Nafarroa nola dago? Guk berez baikorrak izan behar baina errealitatea ez dakit hain baikorra geha, no beltxamarra dan, ez da. Txerritan esan ditzen bezala, dena jende esku gutxitan dagoia dena, esplotazio familiarrak gutxi gelditzen di hori alde batetik, dena integrazioa dago. Esne beitan ikusten nahi dana bai da esne zentralak eta beste modu batean lanen hasten diela eta beste integrazio modu batean sartzea nahi dituztela dauden abeltzainak. Orduan hor, gero ikusita esne beitan, ze inbertsioak egin behar dian, ze lan kalitatea dan, eta hori ikusten dugu, eta datuak hor daude, geldi berakadi joztela. Eta gure aldetik, behilatu dugu, ze alternatiba dauden, ze gauza dauden aldatzeko, ikusi salmenta zuzena, produktu ekologikoak, holako gauza behilatu behar ditugu, zengatik ikuste dira esne beitan zer gertatzen nahi den, Aragi behitan, dirudi mantentzen nahi da, lurrakin lotua dago, ez da
esne behiekin dan bezain haunbeste lanik ez dago, orduan beste moduan eman daiteke, adibidez, kanpoan lan egon eta behi batzuk euki, baina hortik bizitzen danak behi gehiago jarri behar ditu, eta rentabilitatea ikusten dugu netik egunera gutxiago dago, orduan ez da oso argi ikusten. Gero behorretan, behorra bai egunetik egunera igual gaio daude, baina jende hortik ez da bizi, afizioz da, bigarren aktibitate bat bezala, eta ikusten gana, gauz bat, oraindik mantentzen dela eta jendea, gazte jende asko sartzen nahi dela da, esne ardiko jendea, ez da? Eta gero transformatu gaztaintea, eta hortan bai jendea sartzen nahi dela, eta dirudienez, da pixkat izarra gure artean, abeltzainan izarra, ez da? Ardi esneak, eta ja transformatzen badute gaztaintzen dutenak, bai. Gero bada erleekin, eta hori, baina hor jende gutxi dago, barruan. Baina, hau, ilusio pixkat enten dugu, jende horta, olako jendea sartzen nahi dela. Eta etorkizunari begira, pixka bat ikusten dugu joera nola dijoan, baina etorkizuna pixka batzuk aipatu zuetziz, batzuk behar bada ekologikoa, bertako produktoreik, azkenan konsumitzaileak ere badu zer esan guzti honetan, ez? Bai, igual beste aldean, hemen gertu gaude, iparraldean eta ohituera gehiago bada, merkatuak tokiko produktuak erosi, eta hori, hor pixka bat bultzatu beharko genuke, bultzatzen nahi ga, eta, pixka bat konsumitzaile aldetik, kontzientzia izan hemengo produktua dela, azkenean inguruko produktua dela, ingurua produktu horiek hemen ekoizten die, eta mantentzen dute paisajea ongi eukitzea, eta holako gauzak beti, gaztetik aurrekin hasi beharko gineke, esate, ze onurak ditun, inguruko produktuak jateko, ez kanpokoak, ez txarra direlako, baizik, eta ingurukoak badutela lurrakin lotura bat, mantentzen dute paisaia, produktu onak dira, inguruko jendea horrekin mantentzen da, azkenean hori, guk kontzientzia dugunok, igual, baina jende gutxi da, eta nik uste hor lan bat egin beharko genukela, gaztetik hasi, ikastolatik hasi, eta jende hori pixka bat erakustea, ze onurak ditun, gure produktu horiek jatea ez da. Bai, eta ja... Konsumitzea. Bai, Mikel, bukatzeko pixka bat zuen laguntza profesionalago eri, badaki abeltzainak geroz eta profesionalago direla, eta baina behar izaten dute tarteka, ez, dozein ikastaro dela, proiektu beri batin bar dela, zuek ere hortan ere eskuba botatzen duzu, ez? Bai. Alde batetik proiektuak direla eta guk badugu arlo bat pixkat denoi laguntzen diguna, arlo guzti laguntzen diguna, proiektuak direla, formakuntza dela, guk gazte bat instalatu behar baldin bada, guk kursoiek guk ematen ditugu, inseminatzeko kursoak abeltzainan gaude, inseminatu behar dutela nahiz ardi eta nahiz behietan kursoiek ematen ditugu, gazta inguruan, esan dugun bezala, gazta pixkat izarra da, eta urtero ematen dugu ikastaroak, belarran inguruan, pixka bat badugu hor talde bat laguntzen digutena dena olako gozak egin. Gero, badi beste talde gehiago, strukturako nabeak eta egin behar baldin badie, obrako proiektuak hor gaude, eta gero beste proiektu, esperimentazioko proiektu direla, olako gauzetan, guk hortan badugu beste arlo bat, eta hortan sartzen, eta hortako beti prest gaude laguntzeko, proiektu berriak eta berritzailea balien badie, hortan sartzeko, eta hortan gustora gaude. Ikusi duzu, gaurkoan aukera izan dugu, intiaren inguruan, gehiago jakiteko, konkretuki abeltzantza sektorearen inguruan, eta, Mikel Nazabal gurekin izan du da. Mikel aukera izango du ere, aurrerago ere karrekin egoteko gehiago, edo gai konkretuak solasteko, gaurkoan elkarrizketa orokorra izan du da, pixka bat ikusen zure informazio orokorra helarazi, helburua bete dugu, eta, espero dugu ez zuen laguntzari esker, intiari esker, Nafarroan abeltzantza indar gehiago hartzea, eta gure ametsa hauek errealitate bihurtzea, pixka jende gaztea sektorean sartzea,
eta bidegaragarria izatea ez etorkizun hortikan. Eskerrik asko Mikel, da beste bat arte. Gale, mila esker zuri. Oraingo honetan, bigarren atal honetan, Miren Meokerekin nago, bera badakizue, Baztango udalako hondakin teknikaria dugula, eta berarekin gaurkoan besteak beste, badakizue organikoa gaur egunean biltzen dela edo kudeatu behar dela, eta organikoaren inguruan beti ere plan berezi bat egin zenuten Miren, eta halaxe da, pixka bat pausoak ematen ari zarete, eta behar bada lehenbiziko gauza egokiena izanen da jendeari gogoratzea zer den organikoa, ez? Bai, hoi da. Ez dakit jendeak oraindik oso argi duen frakzio organikoa, gure hondakin guztien artean frakzio organikoa zer den, edo frakzio organikoi benetan birziklagarria denik ez dakitu hartzen garen. Jende hau nitzek oini komentatzen du, bai, organikoan kontenedorea, kontenedore berde hoi, ez? Azkenean zabortegira daien kontenedore hoi. Hola deitu izan diogu urte hau nitzez, eta batzuk oini kontzeptu hoi. Bai, aipatu gai organikoa da, janari hondakinez osatutako frakzio hoi edo, ez? Janari hondakin guziek dira organikoak, frakzio vegetalak baita ere, hondakin vegetalak, bai abarrak, bai loriak, guzi horiek ere organikoak dire, eta organikoan sartzen ditugu baita ere paperezko serbileta, zelulosoikoak dira eta organikoan barnean. Orden hoi da frakzio bat, oraindik etxe haunitzetan kontenedore berdera joaten dena, eta benetan frakzio birziklagarri da. Horri atakatu behar digu edo atakatzen nahi garazken urteoketan. Eta horretarako bazuek plan berezi bat, ez? Diseinatu zenuten eta martxan jarri duzuena, ez? Bai, ja legeak eta exigitzen daku organikorako portzentai batzuk, birziklapen portzentai batzuk exigitzen dazkigu, eta duela urte batzuk hasi ginen ja organikoarekin. Hasiera batean konpostakin hasi ginen, 2010 urtean, eta 2015an patu ginuen sortzaile bereziendako, sortzaile handiendako bilketa berezi bat. Sortzaile handiek dire etxe batean sortzen den gai organiko baino gehiago sortzen dutenak. Izaten aldiro ostatuek, jatetxeak, supermerkatuek, fruta-dendak, lore-dendak, ikastetxeak, zarretxeak, guzi horiek organiko haunitz sortzen dute, eta horiendako bat dugu bilketa berezi bat. Orden hoia martxan batu zen duela urte batzuk, baino azken urte hauetan nahi gara organikari impulso berri bat man nahi ez plan baten diseinuan. Plana ja diseinatu dago eta orain hasiko gara honekin martxan. Hori da ez, azkenean helburua da organiko guztia biltzea azkenean, ez? Bai etxe partikularretan eta baita ere sortzaile berezi horietan, ez? Hori da, gure zabor bolsaren erdia da organikoa. Orden benetan ez badugu organikoa bereizten, gure birziklapen datuak eskaseak izanen dira beti. Orden, importantea da organikoa bereiztea eta importantea da baita ere bereizketa hori egitea. Sortzaile handiei bilketa berezi bat egitea eta etxeetakoei ere aukera ematea. Bai, bilketa berezi hori martxan patu da, oraindik jartzeko da? Bai, bilketa berez martxan dago, duten bezala 2015an hasi ginen sortzaile handiei bilketa honekin, baina orain planarekin intentzioa da bilketa hau indartzea, benetan zirkuituaren barnean, orain kamionak egiten den zirkuituaren barnean dauden sortzaile handi guziek zirkuitora gehitzea edo atxikitzea, eta zirkuitotik kanpo dauden egire aukerak ematea. Eta, bestela hor geratuko zenez, konposta egitearena, gero ez da kontzientzia gehiago dago, jendea ohitura hartzen ari da, eta, gero ez da jendea kontzientziatzekin, emaitza gehiago eta konpost gehiago, ez? Bai, hoi da. Geroz eta garbiago dugu ere ez birziklatzearen ondorioak zein diren. Ikusten ari gara gure planeta nola dagon, eta ja alerta egoera batean sartzen hasia gara plastikoen aferangatik eta gainerakoangatik.
Orduen, ingurugiro aldetik ikusten dugu beharrezkoa dela gure ondorengoendako, eta orain ja ekonomikoki ere eragin negatiboak ditu gauzak ongi ez egiteak. Badire penalizazioak, baditugu ja penalizazioak Nafar gobernuak jartzen dazkigunak, isurtzen dugun tonelada bakoitzeko, eta badugu ere Europatik etorriko zaizkigun baditugu isun potenteak izanen dira, berez legislazioak eskatzen diguna betetzen ez badugu. Orden hori ikusita ez dugu bertze aukerarik, eta erran bezala jendeai aukerak emanen zaizkio, aukera desberdinek emanen zaizkio, eta saiatuko gara bidea ahalik eta errezen egiten jende honetara animatzeko. Konpostaren aukera hor dago, hor jarraitzen du, eta hor jarraituko du ere printzipioz, eta orain baina sortzaile handien bilketa honekin ere, sortzaile handiek eta behar bada partikularrak ere jagitzen alditu. Ikusiko dugu nola doan plana, espero dugu jendeak parte hartzea nola ez, eta lehen ere ontziak aipatu dituzu ez, azkenan ontzien birziklapena, ohitura hartzen ari da jendea, baina horren inguruan ere baduzu zenbait berri ez aipatzeko. Bai, badugu proiektu bat orain martxan jartzeko intentzioa, proiektu pilotu bat eramaten ari da Nafar gobernua, eta erabaki dugu hortan sartzea Nafar gobernuarekin eta bertan komertziante elkartearekin elkarlanean. Idea da, baztan ekarriko ditugu bi makina, ontziak biltzeko bi makina beresi 4 hilabetez izanen ditugu hemen. Orda makina hauek jende haunitzek ezagutzen ditu ja, da ontziak itzultzeko makina hauetako bat, eta sartzen dugun plastikozko ontzi edo lata bakoitzeko tiket bat, balio ekonomikoa izanen duen tiket bat, bueltatuko zaigu edo itzuliko zaigu. Tiket horiek 5 zentimokoak izanen dira ontzi bakoitzeko eta bertaneko komertzietan gastatzeko aukera izanen dugu. Orduan ikusi nahi dugu ja sistema funtzionatzen duen, ja nola atratzen den, jendeak nola erantzuten duen. Honekin erakutsi nahi da, oinarrian erakutsi nahi dena da ontzi hauek balio ekonomiko bat dutela. Berez guk kontenedoretan biltzen ditugun ontziak saltzen dira eta diru bat jasotzen dugu hoien truke. Orden kasu honetan dirua zuzenean itzuliko zaio ontzia eramaten duenari. Ikusi nahi da ja hola jendeak hobera antzuten duen, ja ontzien kalitatea hobea den, eta azterketa hau egiten ari denez Nafar gobernua animatu gara eta baztanen izanen ditugu makinak. Proiektu benetan interesgarria ez, eta hor ere bertan elkarte hor sartzen da, eta eskerrak eman beraiei ere ez? Bai, gehien bat beraiei esker jarri dugu hau martxan, beraien eskaera baten ondorioz jarri ginen Nafar gobernuarekin harremanetan, eta beraiek hartuko dute ere ontzi guzti horiek bildu eta leku konkretu batera garraiatzeko lan hori, eta gainerako orduan beren lankidetza beharrezkoa da kasu honetan eta eskertzekoa. Bai, leheno biltzen zen diru hori dena, nora bideratzen zen, udalari dagokio, ontziekin ateratzen zen dirua, udal bakoitzak jasotzen zuen edo? Bai, ez udalka, kasu honetan, gu asoziatuak gaude ontzien bilketa egiten dugu Bortzirita Malerrekakin elkarlanean, orduen ekoen bezek erakunde, lukrorik gabeko erakunde honek kudeatzen du hau. Orduen egiten duena da, entregatzen dugun ontziengatik, impropioak kenduz eta horko formula bat erabiliz, diru bat bueltatzen digu. Azkenean da, produktorek beren produktuak merkatuan jartzeagatik, enbase hauek merkatuan jartzeagatik diru bat ordaintzen dute eta diru hori bueltatzen zaigu entregatzen ditugunean. Orduan diru hori bueltatzen da Bortzirita Malerrekaren dako eta zerbitzuetan inbertitzen da. Orduan zerbitzuak urte bat bestera garestiago edo merkeago izaten aldira birziklapen mailaren arabera. Eta horrek momentuz hola izaten segituko du, erran bezala bertze sistema hau da proiektu pilotu bat, benetan funtzionatzen duen edo ez ikusteko, eta ia bi sistemak elkarrekin bizitzen aldiren ikusteko. Oso ongi miren, ikusiko dugu, haber nola proiektu pilotu hau nola jarraitzen duen, eta ikusi dugu urtea bukatu bezala ez, jarraitzen duzuela lan da lan, beti badirela gai desberdinak, beti ere hondakin teknikarearen zat burua usteak sortzen dituztenak, eta gure etorkizuna hobetzeko asmota malanean, aritzen zaretenak ez. Eskerrak eman miren, da, beste bat arte, aurrerago izango da beste gairen bat solasteko. Eskerrik asko. Mil esker zuei. Hirugarren atal honetan, Andoni Irigoienekin gaude, bera badakizue, Zamai ez izenez ezaguna, eta haragi sektorean aspalditxotik
haragizko behien sektorean buru belarri sartua, eta ez bakarrik haragia ekoizten, baizik eta pausu bat gehiago eman zuen, haragi hori zatitzen du, zatitu eta prestatu ondotikan, nola ez, zikloa bukatu eta konsumitzaileen gana helarazi. Halaxe da ez, Andoni, pixka bat etxean beti ez, haragizko behiekin da ibilizara lanean, baina jauen dela urte batzu beste pausu bat eman zenuen, ez? Berakin beti, aite txitik azite, aitek eta guk, eta zaite duen, aite hasi zuen pixket pusketzen guti, orduan gehien bat oso saltzen zen, baina beti urte batzuk ez pusketzen ez du saltzen. Beti saltzen du gehiago puskeka, nola gutio saltziten berek ere haragine denek, zeno oso gaten zena guai erdiega indik eta pieza batzuk, eta erdiega gaten zena gazte bat ezaten erdi horrengo hastean lau piezakin pasatzen dik, orduan obligetpe, izan zuen pausuen etako obligetpe, bestela ezkin deus aldiko alare leheno baino, erdie lehatiko nahi zen saltzera osoak, eta puskeka esaten dio, igual gehiago, leheno bezin betetzik, igual gehiago, horri bikoituk, zerrintxo. Orduan pixka bat zer honek pixka bat izendu eta zatitu egiten duzula eta komertzializatu zenbatxe urte izanen dire? Zazpi urte, 8 nintiu hasi ginela salakin, 8 urte nintik hasi ginela salakin, ekainan zinken 8 urte. Bai. Eta, horretarako zuk duzun bezala, merkatuan nola goen badakizu, zenbat saltzen den, eta horretarako atzetik ikuiuko lanak egin behar dire, eta pixko bat oreka bat hartu behar da, ez? Pixko bat hazienda kopurua, zer saltzen den, hortan pixko bat zabiltzatez. Suerti zen dio, egizteko inun biletu gabe sobera saldu izen diogu beti, produzitu dune beti saldu izen diet. Egizteko produzitzen dioz, gehiema saltzen duen alaberiat. Hortan ez dio sobera problemik izen. Niko salan hasi duzti, hartut beste etxe batzuk eta beste eskaera batzuk gehiago batzuk, eta horren gogatu ditu bastante horrengatik salain bidez, beste gintuken. Gehien geldituko gintuken, geren haraginekin, badeztek batzu zartute jubiletzen dira, besteak aspertu duzten dutela, berriek guti jazten duk, haraginek berriek, Iruñaldean gu gehien bat Iruñaldean sartzen dugu, hemen zonan ere bai, baina gehien bat Iruñaldean. Eta 10 urte honetan, igual utzi baren duten labortzek, benpin, eta utzitek etxi dutelako, ez beke presti saltzen, bat, bi izan dute jubiletu dinak, bestia denak aldatu itek lana, bat garramat edu nirekin lanean, aldatu du bastante afera. Nola dago bestela Haraizko behien sektorea ez egite ekoizlearen zat? Zure ekoizle ikuspuntutik behi bat aretze batzuk izaintzeko pixko bat? Izaintzea kontu egatatzen batok ez berek. Bizi egitu laguntzetaik, eta ez duenak rekonozitzen gezur erten nik. Ni beti denek egiten zio gozera, sartzik subentzionen diru egoltizkia kontu betian, eta bestzea ezin egiten duguna, eta katxarroak eta gastatzen duzkena, sartzik beste kontu betian, eta ikusiko nola batetik bestera nik neurrei hasite, bestera ni bezala denek. Tristi hori dut. Beste aldera hartzen duk, denek egin duen hori arte, gehiago produzitu. Gehiago produzitu, margen txiki-txiki egitu, orduan, produzioen pasionez, nik amena egin gaten ezelaik, gatamatu gamarra zen, normalera amarra gaten dit, zerbait handiko dio, gatamaiz bortzekin, viaje berbera duk, kasi gastu berakin, orduan obligatzea dutek, beti topera ibiltzera, atzekin obligatzea, nire obligatzea, baina sasteiz dinamiko hortan, aprobetxatzeko viajea, pentsuak hartzen dit bultan, pixkot, obligatzea dut sastra dinamika hortan, ez egit ono txarra hortan sartu gaituk eta hortan segitzen dut. Zure kasuan nola zen eronek egiten duzun pixot aretze horiek izendu eta komertzializatu, azkenean bitartean diren gastu edanak, zuretzako dire ez, etekina behar bada horratatzen duzu gehiena ez? Zer segurotu dik ezin, tarteko batek arek idazi bardik eta bizi bardik. Baina, ez egin nik usteet, dena lotzen dugulekoz, gehoiek egiten dugulekoz nola eman, nola pentsuekarri, nola lanen ere txiko egeituk, dena batean lotuz zeo zer geltiko dik egule baina, nik nahiko lan izaten dugu. Saltzeko orduan, saltzeko prezioa. Prezioak nola daude, gauza bada abeltzainen ikuspegia, beste gauza bada produktua saltzen duenaren ikuspegia, harakinaren ikuspegia. Prezioa, asizoztik oite, bi urte oite iru berte itoraiko harreinik. Eta prezioak kasik berdin egituk, kasik berdin. Gogatu zuen zeo zer horren pentsue gogatu zen hartan, pixkot, eta gero berez bajatu zen zerbait, baina, más o menos diferentzik gutxikin. Bengo zaharroi sumetzen badiok, erenetek, 50 urte,
seiun pesta horren pestetan saltzen zela, eta horre ere gutxi gehiagotan egituko, orduan, gastu fijoa bai gantuk goitizko, dena argi dela, gasoia dela, gasoia sobre todo, dena baziak goiti, guria berriz, iaia berdin. Bai. Konsumitzaileak aukera du, zuen haragia erosteko, bertako produktuak erosteko, badakigu kanpotik ere konpetentzia handia izaten dela, bereziki prezioan, eta hor dago pixko bat betiko erronka hori, ez? Zuek ere harategia baduzu ez, zuen harategia, baina ez duzuen. Txigintin ja, urte bat pasa ja. Zuzenean harategietara saltzen duzue, eta azkenean harategiei bizi ematen diona, azkenean da konsumitzaileak ez, bertan konsumitzen duena. Bai, etxoen erantan harategiek, txikitena da, konsumoa zema bajatu den harategiek, bai bajatu den omnitz. Zentro komerzial ondioketai batu betite gehiago, herri guziek estali daude galde guzitek eta zerbait saldiko itek. Bestela, txiko zuzken horiek ere orduan, nik harakinek usten dit betite guti osaltzatela. Neriak eta besteak ez dira neriak oso astea izenak, dene guti osaltzitek. Naiz nik horre ondizerakin batit, igual pieza bakarrik gaten duztenak, ez dit kanala gaten osoak. Igual bertze bat ez denik kanala, ez palimediga ez sala, nire azte ez piezak. Egin sola astea ez gentratu iten duk eta denek azteitek pusketu gutio, eta dena kulpe, okei ematen txetek, etzikit dena ala den, ez den ala, o konsumoa berare igual bajatu zindu zerbait, hori etzikit. Egiteko deskonezitzitu egiten moi. Baina, urtea pasatzen dire, hor jarraitzen duzu, lan asko egin beharra, baina, etorkizun bat egiten ari zara ez, eta ez egit, atzetik ere jendea heldu baldin bada etxekoak, jarraituko da ez. Zegit, txeme bat hor gelditzen zitek, etzikit nuiz arte irunen du, baina, momentuen gelditzeko tantziok, ez dik estuetu nahi, eta hortzio, ikusiko dugu gero, aspertzen duen, segitzen duen. Norbaitek segitu beharko dik, baina, ikusten baduk hemen eta, hemendik kanpo igual, lau gelditu harra gaituk, niria ja, nik uti eskidit, guriak indik egin behar duena, baina gazteak fijetzen maia aiz guti. Horre bali mediri herri guzitan, zekit izintuk zazpi-zortzi bedatzinik azari, gehiago, eta hemendik ikusten baduk, ze futuronik, berretan urtein martiet, eta gazteagoak gutxi. Andoni, ikusten dugu, behintzat hor zaudetenak jarraitzen duzuela, zuen beharra badela garbi dago, ez? Betere gizarte honetan, zonalde honetan, bertako produktuak ekoizten badire, inguru giroa eta zaintzen da, eta pixua dana garbi mantentzen da, eta ziklo bat ere iristen da, eta espero dugu, ez? Jende gaztea, zure semea bezala, gaztea geroz da gehiago sektorean poliki sartzea, eta gauzak aldatzen diren, ez? Zaila du, semea gaztea, esperimentu zerbait lehendik montatpe, hori industri gaztea imposiblea duk. Nik hori bera semeakin, baitu laguntzek behartuk lurrek izan. Nik espazituzten, bera gaztik. Egun nago udaletxean ere komunalak eta bilatzeko, zerbait egon ez duk, komunala, dena partitu jaldek. Ez txok inore ikentzen, bitirten dit, hemen zahartzen duk, jubiletzen duk, segitzitek, oinez dien biztertean, eta denek, ez txok iniziten jausaken kontra, baina ez dik inor kentzen, ez dik inor dena segitzitek. Gazte bat nahi balimu sartzean, lehenbiziko gauze behar duk, finka bat izan, lurra izan. Hemen bintzat ez duk, eta hemen bezala, nire kanpoan ibilinok, semein dagoen nuen biletzen, hainio biletzen zeo zara nomen, baina problemik handiena hortan duk. Lurrak, ez direla... Gure kasuan bintzat bai, eta nire bezala sumetzen dira, batzuk ere, gaztek orai lurren manez duztik, baitek aukera laguntzek biletzeko gehiago, baina lurren araberiantuk laguntzeko orai. Horren lurrek ez du laguntzik ez duk, gutxego duk. La peskaileak esan burde lakola hartzen dena, mizpeiter orai iduridik, jaunkurtzikin egoen egoatin, eta iduridik nahi duten mizpeitere zerbait kanbitzen hasi, baina otzikit, mizpeitere aliatiko da. Hori da, gaztei ere atea ireki utzi bartzaile, laguntzak ema hartzaizkie eta gauzak erreztu bestelanek ez sartuko dire sektorean. Andoni, udaberria eta nola joaten den, zuentzat ere udaberri garrantzitsua izaten da, eta ez udaberria bakarrik, baizik eta urte osoan lan egin behar da, eta gauzak ongi joaten diren. Eskerrik asko ba. Bale. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik, agurtzen gara, datorren saio arte, ongi segi. Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea.